Itzea inguratuz ibiliko gara Xantel errekaren goranzko bideari jarraiki, harik eta harrizko bi zubi kurbatuekin topo egiten dugun arte. Gurdibide honen galtzada zaharra ibaian barrena zijoan, oinezkoek zubia erabiliz saiesten zutelarik. Bi zubien artean errotatxo errota zaharra dago. Pio Barojak gertaera historikoetan oinarritutako novela ederra idatzi zuen, zeini errotatxoko familia izena eman baitzion. Bigarren zubia gurutzatzen badugu, ezkerraldean, trukeneko borda utzita, beran izan diren arraska publiko handinetako bat ikus dezakegu. Bertan jaiotzen den Iturburuko urak hornitua eta gaur egun hondatua. Ibardingo errepidearen ondoan duela gutxi zaharberritua izan den egur lehortegi bat dago. Ilekueta auzoan zaharberritu ez den antzeko beste bat mantentzen da. Zuhaitz ostotsu zinguraturik errekatxoa eta errepidearen artean dagoen belardian eskultura ikus dezakegu. Disko itxurako estela gisa, Jorge Oteizak diseinatua Pio Barojaren jaiotza ospatzearren.